Bakoren garaipena. Hurbildu pitxarra zugana, lasai, etxean bazeunde bezala, hartu horko edalontzietako bat. Badakizu? Historiaren tabernan ardo mingotxa edaten dute batzuek. Beste batzuentzat ereserkia da binu kantaresi amor. Mane Xagirre bertsolaria kantatu zuen behin, deabru zintzo baten miazkada dela ardoa. Milia Lasturkoak galdetzen digu, zerrete da Andra erdiaren zauria, sagarrerrea eta ardogorria. Jokin Zaitegiren ustez, ardo zarren zilarra parra dario hartzainari. Gaizka amondarainentzat, ardotan afalduko zuen bere zorigaitza gaur ere bakardadeak bizitako agureak. Mahatxaren zuku hartzituak aixa egin eta desegindu gurean, nahi beste. Horregatik, gure mendekua da alondegi zirenak eraitsi edo are okerrago dena, arte bezatuaren tenplu bilakatzea. Ez gorde zuretzat zahagia, hartu tragoa eta pasa, hartu eta pasa, erritmoa galdu gabe. Kristo aurreko lehenengo mendean, alkoholismoa eta mozkorraldiak arazo bilakatu ziren Erroman, eta goia jo zuen fenomenoak 200 urte geroago. Domiziano enperadoreak existitzen diren lehen ardo legeak onartu zituen 92. urtean, eta eragozteaz gain Italian mahasti berriak landatzea, probintzietan jada bazeuden mahastien erdia kentzea agintzen zuen. Beharrezkoa zena etekin gutxiago zekarten aleen produkzioa handitzeko. Neurriak ez zuen arrakastarik eduki eta Probok ezabatu zuen liburuetatik araua 280. urtean. 2000 urte geroago, geu ezkaragai arabari ardo sormarka propioa emateko. Kupeletik zuzenean edanda gozoagoa da, bai ezta? Erroma izpide dugularik, han ardoa garrantzitsua zen nola ez. Hala, hegoaldeko Irulegin ardoa edateko edalontziak aurkitu dira. Hori ekarri ziguten erromatarrek, garagardogile eta sagardogileen kaltetan. Mediterraneo osoko teknikaren mamitzea arrakastatsua baita ardoaren teknologia. Ardoa gorde eta garraiatzeko erabiltzen ziren terrakota anforekin lehiatu ziren galiarrak asmatu zituzten upelak, eta siriarrek asmatutako beirazko botilak. Torlojuaren asmakuntza greziarrak edatu zituen ardo prentsak erromatarren txaletetan. Elizari esker, mezarako behar zuen ezkero, mantendu zen mahats bilketa eta mahastigintzako teknologia. Ziur asko, ez da munduan txikitero edalontzien parekorik. Hori baino euskaldunagorik zer dago, Solomo bokatak afaltzea zutik? Ardoa edateak Espainiak bestu ezezik, portaerak aldatzen ditu. Hori hala dela aspalditik dakigu, zaharragoa baita ardoa aurreneko idazkiak baino. Txinan ageri da lehen ardoaren ebidentzia duela 7.000 urte. Ekoizpen ebidentzia zaharrena berriz, Armenian aurkitu da duela 4.100 urte. Ardoak miak askatzen ditu eta begiak lausotu. Ibilerak zabukatzen ditu eta malkoak amildu. Egipton ardoa nagusiki gorria zen, eta odolarekin zuen antzekotasunagatik sineskeriaz jositako edaria zen. Antzinako greziarrek Dioniso jainkotzat zuten, eta erromatarrek segide eman zioten gurtzari, bako izena emanda. Juduek erritu ugari dituzte ardoarekin zerikusia dutenak. Noe, bere semeen aurrean mozkorra agertu zen adibidez, eta Jesusen azken afarian etzegoen mailan ardoa besterik. Hortik, Eukaristian Kristoren odola edateko ohitura katolikoaren funtsa. Pintxopotea da gure liturgia orain. Tetrabrikak ere makina bat baliatzen dira gurean. Esnearentzat ona dena txiroen kontua da hemen. Baina hori du ardoak ona,
orotarikoa dela. Beltza, zuria, gorria, gozoa, iparraldeko irulegikoa, kasu honetan Orreagako fraideek Garazi inguruan landatutakoa, Errioxakoa, Nafarra, kostaldekoa. Ardantzak han eta hemen, eta mendeetako praktikak eraldatutako paisaiak. Filoxerak eginiko kalteetatik gurean babestera etorritako bordeleko ardogileen ondarea, eta txikiteroen ama Birjina eta zaindari den Maritxu Kajoi. Ardo iturria martxan iratzen, eta lurpeko upeltegiko bak guardian. Ardoa ipuinetan eta folklorean. Zapaburuak Fernando Amezketarrak iruzur egiteko erabilitako pitxerrean, eta Maritxu eta Bartoloren iturrian nahi adinako emaria. Guztiok damutu gara inoiz ardoaren bueltan esan eta eginiko ez. Bestondoan ezinezko gauzei egin dieguzin. Esate baterako taberna utzi eta kiroldegira joateari. Kolore guztietako osasun sailek dioskute gezurra dela, mitoa, egunean ardokopa bat edatea osasuntxua denaren kontua. Osasun sailek nahiago dituzte pastillak. Horiek onak omen. Eta garagardoak iritsi dira trumilka, izar galiziarrak eta abadia belgikarrak, madrildarren emblemak eta Bilboko zubiak. Ginebrak, whiskiak, akuariusak, tonikak, zukuak, plataoplomoak, pastisak. Itxiko dira betiko zuloak eta zabaldu 20 euroko hamburgesadun bazterrak. Alferrik. Bakok edo Dionisok beti irabazten baitu. Bi aldiz sortua baita jainkoa, ez dago bera txikituko duen Titanic. Hala jaso zuten Andelo Sirian, mendigorria garaikidetik hurbil aurkitutako mosaiko batean. Egun, Nafarroako museoan dena. Bere izenean eginiko jaietako mozorro eta bilera burrunbatxuei esker ditugu tragedia, komedia eta drama satirikoa. Dionisoren omenezko orgia eta bakanalek eskandalua eragiten zuten. Greziarrentzat garrantzitsua zen Dioniso, estasia eta inspirazioa sortzen zituen ez gero. Erromatarrek ordea, ez zuten ondo ulertu, eta alaitasun betierako kondenatu zuten. Tira, baliteke erromatarrek ez ulertzea guzti zauzia, batez ere jende praktikoa omen zen eta sakontasun filosofikoen lagunetzena. Alabaina, bazuten determinazioa, bazuten ahalmena gauzak iraunaraztekoa. Haiei esker, edo haiengatik, bakoitzak nahiago duen bezala, ardoa gure herriaren parte da. Haiei esker badakigu, bakok oro garaitu zuela. Eta hemen garaipena kopekin lotzen da. Eta kopak ardoarekin. Azken kopa hartu eta etxera, zindagizut. Entzun duzun hau Euskal Herriko historia 100 objektutan podcastaren atal bat izan da. Euskal Wikilarien kultura elkartearen proiektua berriarekin elkarlanean ekoitzia. Bakoren garaipena mosaikoa Nafarroako museoan dago. Atal honen gidoia Eneko Barberenarena da eta Intza Alkainen ahotsean entzun duzu. Sintonia eta soinuteria Nagore Etxabe Antuxunak egin du. Informazio gehiago 100objektu.eus webgunean.